Datorren larun batean herritar guztiei, ez, deien nahi diegu manifestazioan parte hartzeko, ba nolabait metroaren obran, ez, jaso diren gertakari larriak eta 180tik gorako gainkostuak, ez, ba direla eta nolabait ba berriro ba metroaren aurka protesta egiteko eta astakeria handi hau jendertaren gehiengoak ez dugula nahi adierazteko. Zein manifestazioa egingo dugu ba zer gehiago gertatu behar da metroa gelditzeko, orain da unea ardurak argitu, metroa behin betiko gelditu lelopean, ez, egingo dugu eta era honetan nolabait ba lardazkeria itzel honen aurrean eskatuko dugu ardurak argitu daitezela, ez, eta jendartearen, jende askoren iritziz behintzat zeharo behar gabekoa den ba egitasmo erraldoien honen obrak behin betikoz geldi ditzatela ba eskatzeko. Obretan sortu diren arazo larri guzti hauek nolabait batetik egiaztatzen dute egitasmo hau diseinatu dela Donostiako ba ibai marea lur areatsuetan, ez, eraikita dauden hiri erdialdeko eta hamar auzoko, ez, etxeetan nolabait areatza horien gainean eraikita dauden ba hiriguneko parte horietan halako obra erraldoi bat egiteak zor ditzakeen desegonkortze arriskuak aintzat hartu gabe eta sekulako ezjakintasunarekin egin dutela. Jaurlaritzak horien esaten digu area eta ondarra, ez, ura eta ondarra agertu direla, hori da eman duten azalpen bakarra eta benetan jende askorentzat irrigarria izan da, ez, azalpen hori deno dakigulako iria nola zein baldintzatan eraikita dagoen, ez. Eta bestalde honek ere egiaztatzen du ere ba egitasmo honen zentzugabekeria, ez, alde hortatik kosta la kosta sartu nahi dute Donostia hiri erdi aldea ontara eta Kontxa erdi aldera ba metro gisako azpiegitura erraldoi bat, ez, nolabait gure iritziz Donostian ere sustatzen ari den hiri ereduarekin bat dator hori, nolabait, eta horretik udalak eta Eneko Goi alkateak ere erabateko morrontza eta partzialtasun politiko lotsagabea erakusten ari dira gai honen inguruan. Azken batean honek bat egiten duelako ere behirian nozitzen ari garen eraldaketa izugarri batekin, nolabait gentrifikazio, turistifikazio, merkantilizazio prozesuak azkartze horrekin, ez, gure iritziz hori da proiektu honen kosta ala kosta nahi dutela Kontxa, zentro la Kontxan balako giza honetako, ez, azpiritu erraldoi bat eraiki, ba benetan ez diona erantzuten ere bertako populazioaren mugikortasun beharrei. Ez, alde horretatik gu beti azpimarratu dugu Donostiak badula autobus zerbitzu oso on bat, ez, eta alde horretatik garraio publikoa hobetzeko bideak izan behar direla egungo topoa eta debusen arteko ba koordinazioa sustatzea, era honetan eskualdetik datozen, trenean datoren jendeari hiriko auzo eta lantoki guztietara irisgarritasuna, ez, errazteko, ez, eta bestalde topoari edo Euskotreni dagokionean jakina da ba eskualdean eta Gipuzkoan badirela hainbat zati bikoiztu gabe daudenak eta beraz benetan frekuentziak hobetzeko eta eskualde mailan ere ba garraio, ez, topoaren zeregina hobetzeko bidea izan behar duela frekuentziak hobetu ahal izateko eta segurtasuna hobetu ahal izateko, ba zeinbait toki gehiagotan ba bikoizketa horiek egitea eta horrek izan beharko lukela lehentasuna, eta ez Kontxa da, ez, kosta la kosta halako arazoak sortuz, halako gainkostuekin eta abar ba behargabekoa den makor azpiegitura hau eraikitzea.